Laugarren eta azken mailingurua oso gai potente batekin hasiko dugu, ez? Komunikazioen gainien jirabiraka ibili gara biltzar honetan eta bueno, zein gai garrantzitsuagorik dolua, heriotza eta zainketa aringarriak, baino, ez? Niretako profesional moduen erronka handi bada, pentsatzen dozuentzako baita. Eta, bueno, lortzen dozunien pertsona batekin konektatzea momentu hauetan, betiako altxor bat eruten duzu etxera, eta bizitza guztirako. Eta, bueno, hortarako hiru hizlari aditu etorri diez, eskerrik asko bene-benetan, gurekin egotiagatik. Hasiera emateko Inigo Zuberbiola arituko da, etxez-etxeko hospitalizazioen dabil lanean, eta masterra dauka zainketa aringarrietan. Berak, hitz egingo dau komunikazioa zainketa aringarrietan, bere eguneroko lanian. Gero hurrengo hizlaria, Patxi Izagirre izango da, psikologo klinikoa da, oso aditua doluan, hainbat artikulo, hitzaldi, tailer eman ditu doluan gainien, eta zein pertsona proposauria doluan gainien hitz egiteko. Eta azkenik Koldo Martinez, Briona Garrenetxea, bera mediku intensibista ibili da urte askotan, Nafarroa ospitalean, eta bere kurrikuluma bukaezina da, baina laburu bilduz master bat dauka bai bioetikan, bai sexologian, eta gaur egun politika munduan murgildua dago Nafarroako parlamentuan bozera maien moduan. Eta, aurrera, eta gozatu euren hartu emanaz. Bai, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidatzeagatik, guztia bantolatzeagatik, aditu deitzeagatik, eta hemen zaudeten guztioi hemen izateagatik. Komunikazioaren gaia gai potoloa da, eta zainketa aringarrietan ebai. Nik hasiera batien testuan badaukazue diapositibatan aterako dana, eta pixkat saiatuko naiz bixixamarra egiten. Egin nuen, esan duzun bezala, zainketa aringarrietako masterra egin nuen, Ana Casado eta Cristina Berezibar bezala, nire bilankide bezala zainketa aringarrietako masterra nuen, eta lan horretan, horietako lan bat izan zen komunikazioari buruzko revisio bibliografiko bat. Orduan, badakit komunikazioak arlo asko ditula eta askotan roleplayingak eta holako gauzak asko aberasgarri badiala, baina behintzat bibliografia badagola erakutsi nahi nun eta bibliografia serioa daula eta internazionalki gai hauei buruz ikertu dela. Ez dira, igual, zienbakietan haino narritutako ikerketak, baina bai diela dagoen evidentziariko berena, eta, pixkat, erakutsiko dizueten esaldi bakoitza, dago batzutan testu bat, baina beste batzutan revisio bibliografiko oso batean oinarrituta, eta evidentzia minimo batekin behintzat. Orduan esan dakoa, gaixotasun larri eta sendaezinek inpaktu emozionala handia sortzen dute paziente senitarteko eta profesionalen artean, eta komunikazioa garrantzia baldin badauka medikuntzako arlo guztietan, eta bizitzako arlo askoetan ere bai, zainketa aringarrien arloan, indikan igual garrantzi gehiago eukidezake, momentu bereziak eukitzen ditugulako, ez? Komunikazioa ondo kudeatzeak laguntza handia izan daiteke, baita traba handia ere, gauzak ondo ateratzea etzaizkigunean. Zainketa aringarrien arloan, bizitzako azken aldian komunikazioa dituen berezitasun batzuk aipatuko ditut, eta hortikan aurrera gero kasu batzuk ekarri ditut, gero ateratzen bazaigu gai hori pixka bat norbait galderaren bat, edo egunerokotasunean hori nola tokatzen zaigun ikusteko. Komunikazio egokia ikusi da autonomia printzipioa errespetatzen laguntzen duela, sintoma kontrola hobetzen laguntzen duela, sufrimentua hobetuz, depresioan eta antsietatean positiboki eragiten duela, bizi kalitatea hobetzen duela, klinikoen arteko gatazka gutxitzen dituela, zainketa aringarriak lehenago jasotzea eragin dezakela eta pazientearen bizitzaren azken aldiko desioak ezagutu eta errespetatzen laguntzen duela. Nahiko esaldi potoloa dira, esan dako abanak ikerketaren batean oinarrituak, eta horrek esan nahi du lan tresna garrantzitsu bezala hartu beharra dakaula. Danai buruz jakin behar dute hori ez, eta gure beste gauza bada, danok ekiko ditugu beti gure karentziak, baina hau izan da dila beste lan tresna garrantzitsu bat.
Komunikazioa ondo manejatzea, agresibitate gutxiagoko tratamenduak jasotzen lagunduko digu, bizi kalitate hobea lortzen lagundu dezake, zainketarekiko implikazioa hobetzen ere, tratamenduarekiko atxikimendua betuko du eta ondoez psikologikoa gutxitzen lagundu dezake. Itxaropen errealistak transmititzen lagunduz, eta egoera berriekiko moldatzeko gaitasunan eragina eukiz bai pazientean eta bai senitartekoetan, ez? Ondo esplikatu baditugu gauzak, pausuz pausu, momentu bakoitzean ze gertatzen ari den eta ulertzeko erresagoa izango da, eta momentu horietara bai senitartekoak eta bai pazientea moldatzeko gaitasuna erreztuko dugu. Gaixotasuna asimilatzen lagunduko dugu, eta aukera ezberdinak kontuan hartzeko kontutan hartzeko garaian, lagundu ingo dugu bai, ez? Gauzak ondo ulertu badia, aukera horiek baloratzen lagunduko diegu bai paziente bai senitartekoei eta horrek lagunduko die. Eta ondo erabiltzen nahi baldin badea komunikazioa, erabakien aurretiko plangintza bat egiten lagunduko digu. Teorian hori izan leike helburuetako bat, eduki dezakegun paziente guztiekin, leheno komentatu du ahozko komunikazioetan, danok hitz egin beharko genukela gure senitartekoekin, gure lagunekin, zer egin eruken gure bizitzaren azken aldian, eta pazientekin egingo bagenu ere, hobez, gauzak asko erresten ditu, komunikatu ez gaitezken momentu batean, larrialdietan, eta bizitzaren azken aldian, ez? Pazientearen eta osasun profesionalen arteko komunikazio irekia behar duenek, pazienteak eta bere gaixotasuna ezaguten lagunduko du, tratamendu aukerak jakin beharko ditu eta bere osasun arretari buruzko erabakietan partaide izango da. Bereziki bizitzaren azken aldian, zanketarien garrietan aritzen diren medikuen artean oso tresna garrantzitsua da. Erresten du eguneroko lana, baina ikeragarri gauzak aurretikan hitzein daudenean. Ez du dokumentu bat izan beharrik. Baina, dokumentuari buruz gero tartetxo baldin badako hitzein dugu. Baina bai reflejatu behar dugula historian leku garrantzitsuren batean. Evolutiboetan nunbait gehatzen baldin bada, hor galduko da informazio hori. Orduan, informazio hori lantzen baldin badugu, gero landu beharko dare tresna bat hori danok ikusteko modu batean. Baina oso garrantzitsua izan lehik ez, danoi erreztu diekiguke, bai senitartekoei, bai pazienteari eta bai guri, egunerokoa, ez. Onura garrantzitsuak ekarri ditzake paziente zaintzaile eta zain arreta taldean, eta hildakoaren senitartekoen estres, depresio eta antsitate maila modu esanguratean jeisten duela ere ikusia dago. Erabaki ekartzen badituzte berak hitz egin ezin duenean, baina jakinda hori dela berak nahi duena, estres eta depresio mailak eta doluak asko hobetzen dira. Beste gauza garrantzitsu bat ikusi nuena ikerketetan zen, gaixotasun onkologiko eta ez onkologikoen komunikazioen arloan diferentzia handia gaudela. Hori egunerokotasunen danok ikusten dezue, baina zainketa aringarriak aplikatzen zaizkie askotan hitz egiten denean danok gogatzen gea minbiziari buruz, baina minbizia ez dan gaixotasun askotan ere erabiltzen ditugu eta erabili behar dira. Eta kontua da, onkologikoekin hori askotan egina dagola, etorri itxendala, etorri arazten deula, baina ez onkologikoetan traba ezberdinengatik ez degula egiten, eta horrek zailtzen ditu gauzak. Gaixotasun kroniko ez onkologikoen dituzten gaixoek ez dute gaixotasunaren bilakari buruz hitz egiten, gutxiago galdetzen dute, pronostiko eta bizitzaren azken aldiari buruz hitz egitea atzeratzen dute, eta oidana onkologikoen aldian konparatuta diferentzia handia daude. Onkologikoetan ohikoagoa da uneren batean gainbehera oinartua izatea, izatez kalean galdetzen badugu ere minbizia heriotzarekin lotzen dugun hitz bada, eta nolabait gauzak ero ondo junarren, bala bat ondotik pasa zaigunaren sentsazioarekin, ez, ua pasa nuen, ez? Eta ordea beste gaixotasun kroniko batzuetan, badakiguna nahi eta nahi ez, heriotzera eramaten gaituenak, ez da hola esplikatzen, ez du pazienteak eta familiako laulertzen, eta gero ailetzen gea momentu batzutara, nun erabakiak hartu beharrien eta gauzak ez ditugun landu, ez? Adibidez, birikitako gaixotasun muxetzaile kronikoa duten gaixotan, azken aldira arte tratamentuakin tematzen gea eta askotan ez da aurretikan hitzik egin honi buruz, ez? Esan dakoa, honek komunikazioa zailtuko digu ez onkologikoetan, paziente gaixotasunaren pronostikoaren kontzientzi gutxigo dutelako, onkologikoetan baina arraroa dalako gaixotasunaren tratamendu aukerei buruz hitz egitea, zanketei buruz lehen dagotikan hitz egitea,
eta zainketa integral gutxiago jasotzen dute hori dela eta, ez dugu gu kontzientzi mediku bezala eta familiek ere ez, eta azkenean gauza atzeratzen da, leheno oaindala urte asko onkologikoetan egiten zen bezala, ez, azken aldirako, sedaziotarako, eta zainketa aringarriak aurretikan hartu beharrean, azken aldian orduan piztutze zaigu bonbila, ez. Eta orduan erabakiak hartzeko garaian partaietza gutxiago izaten dute eta osasun sistemaren aldetik arreta gutxiago jasotzen dute, behintzat zainketa aringarriei dagokionez. Eta oztopo eta erraztailei buruz, gaixotasun hilgarri bat ez izatearen kontzientzi falta oztopo bada noski, guk ez dugu kontzientzia, baina pazienteak ere ez du, eta orduan gaia ez dugu ateratzen. Gaixotasun kronikoek ez onkologikoetan paziente eta sanitartekoen diagnostiko bilakaera posible eta pronostikoari buruz informazio gutxiegi jasotzen dute, biriketako gaixotasun duten askotan asma, gaixotasun toraziko, infekzioei buruz hitz egiten da, gero gure artean reagudizazioa buruz hitz egiten egian eta esaten egian, ostras, badator. Ez, baino berari, beste infekzio bat izan dezu, eta azken urtean 4 izan dituta, badator, baino ez dugu hori plasmatzen, ez geha esertzen beraiekin, eta ez dugu hori nolabait fijatzen, ez. Gero beste oztopo bat da, bihotz gutxiegitasunak eta biriketako gaixotasun musatzaileak bilakaera gora beratsua dutela, ez? Hor badaude eskema ezberdinak, egile ezberdinak egindakoak, baina, nolabait, gaixotasun onkologikoek gainbera bat dute eta azken fase oso garbi bat dute, ez danek noski, baino gaixotasun kroniko hauek gainbera asko dituzte, eta orduan kontzientzia hartzea zaila bat, oso momentu batzutan oso gaizkion arren, askotan ikusi dute bai pazientek eta bai senitartekoek, aterazan, pasazan. Badakite okertzen nahi dala, leheno ateratzen zela eta bain ez dala ateratzen, leheno kartetara jolastea juten zela eta bain ez, baino hori normaltzen goaz deklibe hori, eta ez dugu kontzientzia hartzen, hori gaixotasun hori benetan bere azken fasera ailetzen nahi dela. Eta gu kontzientzirik hartzen ez badegu, ez dugu komunikatzen eta pazientek eta senitarteko ere ez. Pazientek espero duten medikuak hasi behar duela hortaz hitz egiten. Mediku gehienek uzten dute ondorio negatiboak izan ditzakela elkarrizketa horrek. Hau dena esaten dizutena, evidentzi minimo batekin. Medikuak uste dugu hori gehienok, edo behintzatik ikertutako gehienok uste dute hori negatiboa izan lehikela medikuarentzako, pazientarentzako barkatu. Esperantzako okertu ditzakela, baino evidentziarik ez dago horri buruz. Komunikazio trebetasunetan formazio hobea behar degula ere evidentziak esaten du. Paziente gehienek uste dute bere medikuak ez duela formazio nahikoa gai hauei buruz, bizitzaren azken aldiari buruz hitz egiteko. Zeatik ote. Ezagutzen gaituen pazienteak uste dute ez gehala gai horri buruz hitz egiteko, zerbait badakite guri buruz. Eta trebetasunik ez degula trebetasunik hori, bizitzaren azken aldiari buruzko gaiari buruz hitz egiteko. Baino, ordea, beste ikerketa batek erakusten zuen, bihotz gutxiegitasuna duten pazienteekin pronostikoaz hitz egiten hasten ginean, pazienteen erdiek espontaneoki heriotzari buruz hitz egiten zutela. Orduan, hor sortze zaigu kontraesana, ez? Ez dakite, ez dute jakin nahi, nik uste hori gure negazio badala, gure bildur badala, ez? Ez dute hortaz hitz egin nahi, baina ordea hitz egiten hasten ginean, espontaneoki pazienteen erdiak, behintzat ikerketantan, hitz egiten zuten heriotzari buruz. Eta horrek errezten ditu bide asko, ez? Hortan oso garrantzi dira giltzarri diren uneak, ez? Adibidez gaixo bati etxerako oxigenoa jarriko diogunean, behaientzako oso gauza markatua danean, edo tratamendu batzuk eraginkorrak izaten nahi ez dienen eta tratamenduak aldetzen ditugunean, momentu horiek giltzarri momentua deitzen zaie, beraientzako normalean kolpea izaten da, baina baita ere bada kontzientzia hartzeko momentu bat, eta aprobetxatu ditzakegun momentu horiek gai hauei buruz hitz egiteko. Pazienteren ikuspuntetik, paziente gehienek informatuta egon nahi dute. Ordea gutxiengo bat dago informatuta, diagnostiko, pronostiko eta tratamentuari buruz, eta aukera horiei buruz, eta parte hartzeari buruz. Eta noski ez dute bere lehentasunez hitz egiten bizitzaren azken aldian zer egingo dutenari buruz, ez bada horri buruz hitz egin. Pazientek esaten dute sinismeri espiritual eta religiosoei buruz hitz egitea garrantzitsua dela beraientzat, eta gaina bizitzaren azken aldian erabakiak hartzea hobetuko du horri buruz hitz egiteak, baina ordea hori ez diegu gehiegi hitz egiten. Gutxi egitan galdetu zaiela pentsatzen dute, eta uste dute medikuak hasi behar dula elkarrizketa hori. Guk uste dugu ez, baina nik uste gure beldurra dela. Eta horri buruz hitz egiteko aukera gehiago edukitzea gustatuko litzaieke.
konfiantzazko jarrera uste zaie, irekia eta zintzoa. Zintzoa da sincero beti itzultzea kosta egiten zait, baina jatorra edo zintzoa. Baikortasun eta realismo arteko orekarekin, eta asko gustatzen zait esaldi hau, askotan erabiltzen dut etxeetan eta pazientekin edo familiekin itzaiteko. Hoberena espero, baina okerrenerako prestatzeko esaldi hori. Batzutan gai hau ez dakitenean nola hasi, bueno, txarrenean jarriko gea, ez da gertatuko, ez dakit noiz gertatuko da, igual urrengo hilean edo urrengo urtean edo baina txarrenean jarriko gea, hortaz hitz egingo dugu, baina gero saiatuko gea, hau sendatu da hila, hau pasara hila, eta jarrera hori badirudi pazientei eta gustatzen zaiela. Eta gai hasteko edo gai hortaz hasteko hitz egiten hasteko modu bada. Medikuen ikuspuntuean, esandakoa. Paziente asko uste dugu ez diala konstiente, erabakiak hartzen parte hartu dezaketenik, eta uste dugu paziente asko ez dutela jakin nahi. Esan dakoan, ikuste gure bildurra diala hori. Profesional pazientearen lehentasunekiko interpretazioak egiten ditugu, uste dugu hau nahi dula, nik uste dut hau nahiko dula, nik uste dut ez dugu hor lokatzetan sartu nahi, eta nahiago du interpretazioa egin edo pentsatu berak ez duela jakin nahi edo ez duela hitzei nahi, benetan berari galdetzea baino. Zainketari arringarrietako medikuei egindako inkesta batean ikusten zen gehienek beraiei gertatutako gaixotasun bati buruz egia esatea nahiko luketela, baina ordea Kanadiarren 90% informatua zituen bere pazienteak, baina Europearren 25% eta Latinoamerikarren 18% bakarrik uste zuten bere pazienteek gehienek jakin nahiko zutela. Gure buruz jakin nahi dugu, baina uste dugu pazientek ez dutela jakin nahi, ez? Berriro gure beldurrak. Apa motel. Esan dago, asko ez dia seguru sentitzen, bizitzaren azkenaldiari buruz bizitzaren azkenaldiko gaia ikutzen dutenean, eta hori batez ere pronostiko gora beratxu horiek, pronostiko eta espero gabeko narriadur horiek eraginda, hendikan inseguru sentitzen gara batez ere segun ze gaixotasunetan. Pentsatzen dugu ikara eta sortu dezakegula eta esperantzak suntsitu dezakegula pazientetan, eta itxoiten dugu pazienteak sakondu dezala. Gaia pazienteak eta dezala, berak zantzuak eman ditzan hor gaia sakontzeko. Badakigu gehienok ere pazientea ondo dagonean hitz egin behar dela gai hauei buruz, edo gaixotasunaren hasieran, edo okerra gotzen hasten deanean, edo ingresoak maiztasuna onditzen dutenean, baino gehienetan gaixoegi daudenean hitz egiten dugu. Eta gabezia guztiek eragiten dute, esaten digute eziketan eta gure formazioan gauzako betu behar ditugula. Eta aurretiko plangintza horiek zabaltzen eta lana daukagula hendikan. Egile batzuk ere egin zuten aurretiko plangintzarei buruzko komunikazioari buruzko proposamen bat, eta dia puntu nagusiak, eta gero kasutxo batu komentatuko izkitzu, bale? Diagnostikoa, pronostikoa eta pazientearen balioi buruz hitz egin behar dugu, bizitzaren azkenaldiko zainketen inguruko desio eta lehentasunei aurrea hartuz, pazientea erabakiak hartzeko gai ez denerako ordezkari bat izendatzeare ona izaten da, baina ordezkari horrek oso garbi eduki behar du pazienteak zen nahi duen, ze bestela antsietatea handia pasako diogu. Erabakiak berak hartu behar baditu, baina ez baldin badaki zen nahi duen paziente horrek. Hiltzeko prozesuari buruz eta sufrimenduari prebentzioari buruz hitz egin behar dugu. Pazienteak ez abandonatzearen refortzuarekin. Nei amorru handia ematen dit hitzaiten denean eta esaten ez dago beste zeinik. Esaten zaionean kimio bat edo azken kimio izan denean, hemendikan aurre ez dago zer eginik, ez? Orduan nik ez nuke lanik egingo. Zainketa aringarrietan lan egiten dugunok, ez genuke lanik egingo. Hemendikan aurrea lan handia dago. Orduan pazienteari zer eskainiko diogun eta tratamendurik ez dagonean zer gehiago egingo dugun, tratamendu aktiborik edo sendatzailerik ez dagonean zer gehiago egiten dugun eta zer gehiago eskainiko diogun, bai senitartikok eta bai medikok hori aipatzea eta hortan markatzea eta ni horre egongo naiz aipatzea oso garrantzitsua da, ze bestela egia da, sentsazioa beraiena dela, ez dago zer eginik, ez baldin mazea egongo, ez badiozu eskaintzen benetan horre egongo zehala, ez zazu gaia ikutu, egia esan. Eta pazientearen ezinegon eta galdereiak jasotzeko preste egon behar dugu. Ez baldin bagea gero edo momentuko larritasun edo momentuko ezinegon edo negarrak jasotzeko preste egon behar dugu. Gaia potoloa ikutzen baldin badugu eta ez baldin bagaude prest gai potolo hortan sartzeko, nabaritu ingo zaigu eta bihontzako kalte izango da.
zintzotasunez, zuzena izanek, eta errukitsu eta empatikoaren arteko oreka onarekin, modu pertsonalizatuan, jakin behar dugu zeinekin ari gehan, eta lehena osandakoa, erreakzio emozionalei arreta jarriaz eta jasotzeko preste egonaz. Entzute aktiboarekin eta kontaktu visualarekin, eta kontrol sentsazioa emanaz. Benetako ez baldin bada ere, behintzat jakin behar dugu zertan ari gehan, eta ez baldin badakigu ere, nik nire esperientziak esan dit, ez baldin badakigu zerbait hori aitortzea ere oso positiboa izaten da. Sentsibilitate eta zintzotasunaren arteko orekarekin, komunikazio kanalak irikiak, eta profesionalek egokiena, nahiko logikoa da, baina evidentziak ero dio, badala, harreman zuzen bat egin duena, zainketan jarraipena edukiko duena, eta askotan kabezerako medikua da egokiena, lehendikan ezagutzen duena pazientea, edo beintza jarraipen bat egingo diona, eta harreman zuzen bat egin duena, ez? Horreaino, totxoa, ez? Ni behintzat leku askotan irakurri diatena, eta testu askok esan diatena. Hori gero egunerakotasunean nola egiten dugun, ondo eta nola egiten dugun gaizki. Nik nire egunerakotik anateatuko kasua batzu dakarzkit, lehenengoa, nire lehenengo zaplasteko lamajoa komunikazioarekin, lan hontan hasi eta gutxira, eta sekula astuko, ez etxe hori nundagon, ez gizon horren aurpegia, ez emakume horren aurpegia, askotan gertatzen zaizkigun gauzak dira, baina hepatokarzinoma zuen 70 urteko gizon bat zen, eta isiltasun konspirazio bat zuen, baina gerora begiratuta nahiko erresa zan horre eragitea, lan pixka bat eginda. Gizon bat operatzea juntziana, eta iriki zutenean ikusi zuen karzinomatosi bat zeola peritoneoan, ez zutela sendatuko tumore hori kenduta, eta bere hortan itxi zuten tumorea kendu gabe. Emazteak basekien eta senarrak ez, baino pazientea zan, paziente bat bere bizitzean oso kontrol handia eraman zuena, oandikan 70 urtekin bere negozioa kontrolatzen zuena, gauzak aldetzea gustatzen zitzaiona, eta emakumea oso beldurtua zegoen, eta emakumea zan blokeatzaile profesional bat. Nolabait berarekin gehatzen, saiatzen ginean, tartean jartzen zen, baina baita fisikoki ere, eskutik heldu eta sukaldera eramaten gintuen, baina pasillotik tiraka, eta baina senarra galdetzeko gogora zuen. Izatez ere, galdetu zigun, baina atzetik hola egiten duen emazte egitako batekin, hola, eta ni asko blokeatu nintzen. Gero, ikasi dut nola bat egoera egiten manejatzen, ez beti noski, eta hankasartzen jarraitzen dut, baina, eta bisita guztietatik atean etzen nintzen, eta gizon bat, baina ni ez naiz ondo aurkitzen. Ez zuen zuzenean galdetzen gaitu, baina ni ez naiz ondo aurkitzen. Eta onkologiako konsulta da zeukan aste batzuk aurrerago. Eta onkologian informatu zuten argi eta garbi, tratamendurik ez diotela jarriko eraginik izango etzuelako, eta operazio hortan ez ziotela tumore jarri. Gizon horren haserre aurpegia, urrengo uneakoa, ez zaita aztuko sekular, eta hiltzen isilik, emazteak, badakit doluan, igual, zuekin egongo den pazientea izango da, ze emakume horri etzion hitzik zuzendu hiltzan egunera arte, ez da neri ere. Horri ikusi nunik nire komunikazioan formatu beharra eta gauzako betu beharra, eta oandik ikusten jarraitzen dut, baina, hori izan duzan lehenengo kasu bat, eta nik uste danoi gertatu zaizkigula antzeko kausuak. Urrengoa beste kasu bat, adibide guztiz ezberdin bat jartzeko, ez? Nik nire esperientzian isiltasun konspirazioa eta zitzein diaten kasu askotan, etzan olakorik. Ez du jakin nahi, ez du galdetu nahi. Eta, batzutan, ez du galdetu nahi, baina ez diogu xaxatu eta belaxe galdetu digu, edo belaxe errexe izan da informatzea. Beste batzuetan etzan isiltasun konspirazio bat, baizik bazan paziente bat, ez zuna galdetu nahi, hori ez da isiltasun konspirazio bat, hori da paziente bat, ez dakin lekuraino jakin nahi du, ez du gehiago jakin nahi, eta ez du gehiago galdetu nahi, eta askotan, hau zan paziente bat 74 urtekoa, hepatokarzinoma batekin ere, eta etxean sartuta bela semeek esan ziguten, ez esan ezer, pasilloan, ez? Eta sartu ginean, ikusiko dugu, paziente honek ze galdetzen digun, zer jakin nahi duen, zer ez duen jakin nahi, eta paziente, eseri eta lehenengo galdera pazienteak esan, zer daukat, begietara begira hola zuzen, ez? Eta, pixka gehiago ikasita, semei begiratu nien, pazienteari begiratu nien, zerbait hitz egin behar dugu, ez? Eta, hortikan aurrea, komunikazio oso ireki izan zen, baina hori ekarri dut, aipatzeko askotan esaten zaigunean,
ez dala hitz egin nahi, batzutan izan da gaia ez da atera, eta deitu digun medikuak edo hitz egin digun beste lankideak, ez du gaiari buruz hitz egin, igual ez du hitz egin, konsulta bakarra eduki duzulako, edo igual kanalak ez ditugulako nahiko irikiak utzi, edo auskalo zergatik, edo igual ni esatxekina naizelako eta zu zatozenean zurekin irikitzen da, baina batzutan olako adibideak ez diatana gauza estremoak izaten. Nik uste luzatzen agitan agola ere bai, urrengo kasua zen pixka bat etxeko hospitalizazioan konkretuki gure lanean egiten ditugun gauzak aipatzeko, baina etzan kasu konkretu bat eta nahiko ambigua da. Batzutan tokatze zaigu derivazio bat paziente batena hiltzorian dagona eta pazienteak ez daki hiltzorian dagonik. Batzutan izan da agonian bertan ere, eta familiari inorrek ez dio hitzein paziente hori agonian dagonik. Narriatzen junda, okertzen junda, duda dituzte, kabezerako medikuari deitu diote, medikuak izan du, ostras, nik abezeton ikusten, deitu digute eta aurkitzen dugu pazientea agonian. Hau da listado bat, pixka bat, etxe hortan, komunikazioaren arloan, ze gauza landu behar ditugun. Izaten dira, aldegunean eta kabezerakoen aldean aldegulako eta demora daukagulako, ordu betetik, ordu terditik, gorako bisitak, baina paziente hori etxeran gehatuko baldin bada, eta garbi baldin badute etxeran gehatuko da, azken egunera arte, familia horrek zainduko du, gure laguntzarekin, baina garbi geratu behar zaizkio gauza pila bat, eta hor listatxo bat besterik ez da, baina familia jakite hasteko zegoeratan dagon. Etxean zainduko badute, tratamendu batzuk larrua zalpetik irabiliko dituztela, morfina erabiliko dutela. Morfinak beldurra ematen dio jende pila bati, horri buruz hitz egitea, hor sortzen dian heriotza eta sedazioari buruzko beldurrak hilabeti ateratzen dira eta horri buruz hitz egitea. Etxetik ateratzen garanerako hori garbi edukitzea eta guk ziurtasun minimo bat edukitzea, paziente horrek sintomaren bat baldin badauka gau horretan, familia horrek medikazioa jarriko diola, hori da lanpotolo bat tokatzen dena, eta komunikazioaren arloan daude gauza pila bat horrez, eta azkenean heriotzari buruz eta beste gauzari buruz hitzein barra dago, eta sofa asko eskatzen du, gaurrena pazientearekin hitz egiterik baldin badago, gero familiarekin, gero danok elkarrekin, gero berriz sukaldera goaz, gero ikusi arte gauza garbi geratzen diala eta ziurtasunarekin paziente horrek sintomarik baldin badu jakingo dutela egoera bakoitzean zer egin. Beste gai potolo bat da, baina asko luzatuko gineake medikuen arteko komunikazio eta inkomunikazioak, ez? Zure testua irakurriet eta esaten zen inkomunikaziorik ez dela existitzen, baizik komunikazio eraginkorre edo ez eraginkorre edo komunikazio on edo txarrik, komunikazio txarrak edo inkomunikazioak edo nahi dugun bezala deitu, ez? Hemenera adibide asko jarri ditzakegu, baina luzatuko nitzake. Hau asko gustatzen zait, kasu konkretu badalako, hau eta beste eta bukatuko dut. Hau izan zen beste 78 urteko gizon bat, neoplasia gastriko bat zuena, gibeleko metastasiekin, eta azken kontsultan esan zigun onkologoak jarritako kimioak guztiak etziala eraginkorrak izan, eta atzo bertan, guretzako atzo bertan, esan zioten azken kimioa jaso zuela, hori ez izaiola, kalte gehiago egiten ez izaiola mesede baino, eta hori pazienteari esan ziola. Baina interkonsultan bertan esan zigun, baina pazienteak ez digu asko galdetu. Nik ez dakit bildurra ematen dion, edo gai hau landu beharko da, baina guri ez digu ezer galdetu. Eta guk egin etxeko bisita, eta kasualidadez egun hortan erizain berri bat zetorren, ordezko bat zetorren, gurekin lan egiten ohitu gabea. Hori aipatzen duze batzutan komunikazio lantzeko garaian lehen esan duten bezala, batzutan banatzen dugu familia bat juten da sukaldera bestea pazientearekin gero gurutzatzen geha ikusteko, bakoitzak batzutan erizaini kontatzen zaizkien, medikui kontatzen zaizkien gauzak, orduan, aldan gehien aprobetxatzeko bisita hori, baina, ezin genuen olakorik egin bilera guzti izan zen salan, pazientea, emaztea, erizaina eta ni. Ni pazienteari buruz, esploratu eta gero pazientea nahiko egonkor zegoen, nahiko ondo zegoen, ez zuen mina hundirik, galdetu nion sintomei buruz, eta batzutan pazientek, baleno bezala ez, eriotza hitzeiten dute, galdetzen diegunean beste pronostikoari buruz, ez? Sintomai buruz galdetuta, zerbait gehiago galdetzen dira. Zerbait gehiago galdetu nahi diazu, eta ez, bazekin berak metastasia zuela gibelean, gibelari buruz hitz egin nion, da batzutan metastasiari buruz hitz egiten dezunean, hortxe dijoa ez, gaia ez da, zure gibela, zure urdaila, eta ez zuen gehiago galdetu.
oso ondo zegoen, eta bueno, ikusten un bisita gehiokiko nitula, esan, bueno, gaia sakonduko dugu aurrerago, ez? Bueno, gero arte, eta hemendikan bi edo irunea beste bisita tengo dut, txamarra gantzita gendunean, hasi izan, egia esan, gaixotasuna bazizan, ez da egitegunean, eta kontatu zidan, gaixotasun guztiak goitik bera, zegunetan bere kabezerako medikoak egin zion analitika, nola bidali zuen ekografiara, ze probak egin zizkioten, ze medikoak atenditu zuten, nola atzo bertan esan zioten, orduan batzutan usten dugu kanalak ez daudela irikita eta guk egin dezakegu eraginkorki zerbait, baina batzutan ez dakigu ze gertatu dan, eta ja txamarra jantzita dakazunean, igual pentsatzen duzunean bazoa zela, izu honek ez dit ezer galdetu, bani botako diotez. Nik nola baitxez nion ondo galdetu ze txamarra jantzitan egon esan, ez diaz, nik nahi galdetu eta bota zidan dana. Eta zer egin nahi zuen, hiltzen zenean, zer egin nahi zuen, eta positiboki baloratu gintun ere, batzutan etortzen gara esatea ze gaizki egiten ditugun gauzak, baina esan zidan, kabezerako medikuak, aurrena galdetu zidan zer nekin gaixotasun buruz, informatzen hasi aurretik, ze zurrak zeaten, baz pare ez, zuek minik ez emateko, eta bere zola inbarra dago, baina, eta gero ordezko bat tokatu zitzaiten da, horrek ere galdetu intzian, eta gero ospitalean beste ordezko bat, eta horrek ere galdetu zitzaiten, joli, ez ditugu gauzak hain gaizkiten, batzutan bai, eta danok, eta nik lehenengoa, baina, bueno, 3 mediku segidan, eta oso harrituta zeuden, eta kontentu nola dane galdetu zioten, zertzekien, eta hortikan aurrea, ze ondo informatu zioten. Eta, bueno, batzutan saiatzen gala kanalak irikitzen, eta egin behar degula kanaloiek irikitzagatik, baina beste batzutan txamarrak irikitzen ditu kanaloiek. Bueno, izan da dira. Eta azkena erakutsi nahi dizut, atentzio asko eman zidalako kasua. Igual ikusiko zen duten, ze Osakidetzako korreotik handiolizi duten, eta, bueno, guri zainketaren garretan atentzio asko deitu zigun. Ingeles ez dago, baina gozan gaixotasun, diriketako gaixotasun buxatzailea zuen gaixo bat, eta patologia asko zuen paziente bat, tatuaje hori egin zion bere buruari. Nunbait, behin baino gehiago atera zuten uztitikan berak nahi izan gabe, eta eskenean esan, bueno, a ber ulertzen dia zuen. Tatuaje handi bat egin zuen, eta hemen borroso xamar jarrita dagon resusiteitorren azpian borroso xamar, zegon bere sinadura. Karnetean ikusi genezan bere sinadura hori, eta hor zegoen sinadura hori berdina zela. Hasieran duda etikoak izan zituzten, ze paziente honik tratamentua jarri zitzaion, okerrera egin zuen, kontzientzia galdu zuen, eta etika taldearekin hitzein behar izan zuten, eta, bueno, lehenengo badago prezepto bat esaten duena irreversiblea dien gauzak ez diala, irreversiblea dien erabakiak ez diala hartu behar, ez baldin badakigu pazientea beste erabaki gote duen, eta irreversiblea zen tratamendurik ez jartzea, baina gero etika taldea elkartu zenean, ikusi zuten, erabaki zuten hau zela pazientearen erabaki garbi bat, eta pazientearen erabakia gainetik dago, irreversibilitate horien gainetikan dago, eta urrengo okerdura izan duzunean ez zuten tratamenduri jarri, eta egun gutxitan hiltzen pazientea. Eta, bueno, kuriosidade bezala ekarri dizuet, batzutan komunikatu daitegelako ez badugu kasurik egiten, pankarta jarri zuen gure paziente honek, eta azkenean lortuzun bere desioi kaso egitea. Eta besterik gabe, eskerrik asko, eta